Beno, nireak egin du, esan nion neure buruari. Agur, ene kloti maitea eta antzerki munduko bizimodua. Zer etorriko te zaite hemendik aurrera? Bizitza oso laburra da, baina zabala izan daiteke oso. Pliniok une zaienetan errepikatu ohi zuen esaldiura etorri zitzaidan gogora. Eta egia esan, nire bizitza azken egun haietan laburra bai, baina asko zabaldu zela otu zitzaidan. Emozio bizi-biziak ezagutu nituen. Arriskoan ibiltzen ausartu nintzen eta batzuetan ondo atera nintzen eta beste batzuetan ezain ondo. Errepaso azkar bat eginda, une horretan larri nengoen, baina ez damututa. Neure buruari galdetu nion, ea zertarako nahi oten ninduen izaki arraro lapur handi hark. Zer gertatuko zitzaidan hain esku ankerretan. Eta ez nintzen bat ere harritu mutiko pila bat, basoko zuga izugarria nintzenean ikusiak nituenak hain zuzen inguratu zitzaizkidanean. Orain bai, jolas aiteke gurekin txikito. Baduk nahikoa pustarri? Bihar jolas orduan. Ez nuen ezertxore ulertzen, izaki arraro beldurgarri haiek guztiek ukitu nahi aztatu egin nahi ninduten arreta handiz. Gogorra zirudik, jo, guai izan duk, borroka hilartekoa izango duk. Zer borroka zari ziren? Zer egin behar zidaten? Zer neukan nik ikustekorit pustarriekin? Galdera gehiegi eta erantzunik ez artean.